Itsas txakurra karrotuta. Animalia hauek latinez fokidae ugaztun pinipedo familiakoak dira. Haragikaleak dira, eta jende askok begiko ditu, besteak beste, sabelean kolpeak ematen dituztelako. Kukiak direlako. Baina zer dago ekintza politorren atzean? Fokek tripa hegalekin kolpatzen dute komunikatzeko eta euren burua nabarmentzeko. Kolpeak ez ezik, garrantzi handia du soinuak. Geroz eta grabeagoa izan, orduan eta estatus altuagoa baitu itsaso txakurrak. Behe soinuak honako hau esan nahi duelako, gantz gehiago dituela. Eta gantzek adirazten dute beste fokak baino iztari onagoak direla. Ugaltze denboraldian arrekune oro egiten dute hori. Harrokeriaz, itsas txakurrek sexiena, erakargarriena dela adierazteko. Eta funtzionatzen du bai. Tamaina txikiagoko harrak usatu egiten baititu norgehiagoka fisikorik egin gabe. Baina kostako edo izotzetako erregean ordena adierazteaz gain, kolpe horiek beste erabilera batzuk ere badituzte. Besteak beste, arriskuei buruz abisatzea edo parasitoak kentzea. Horren bestez, noizbait foka bat tripan kolpetxoak ematen ikusten baduzu, ez da zirkuko trukoa. Ez dira jostailuak, zera dira.